Aupa Guruzne, zorionak aurtengo kirol saria jasoko zulako. Nik usteut ondo merezitako saria dela. Azkenian kirolakin beti seiatu zea. Lehenengo sokatiran, gero arraunlari bezala ere bai, preparatzaile bezala ere bai. Eta kirolakin beti izan zuen, nik esako nuke bintzet azpimarratzeko, izan duzun konstantzia, ez? Sufritzen badakizu, disiplinatua zea, eta hori kiroleko behar din balorik, eta bizitzako ere behar dian baloriak dira, ez? Orduan, herri kirolari bat bezala oso ondo ikusten dugu, aurten zuri ematia sari geu, disfrutatu, ondo pasa, eta gora Guruzne. Zorionak! Oiartzungo Udal Kirol Aholkulari Batzordearen izenean kirol saria jasotzeagatikan, zorionak Guruzne, Azpiroz, Ibarguren. Kaixo Guruzne, milizian partetik zorionak jaso berri duzu sari honengatik. Zorionak Guruzne! Artaso elkartearen partez, Guruzne, zorionak. Kaixo Guruzne, zorionak aurtengo Oiartzungo kirol saria jaso duzulako. Sokatila, alauna eta bar. Geldiezin eta hili fatxu. Zorionak! Arratsaldeon Guruzne. Ne partetik eta Kenpoke Jonbu elkartetik zorionak aurtengo kirol sariari. Oso ondo dakit, zenbat lan eta esfortzu da honen atzetikan, ziur nago mesitako saria dela. Beste gabe, zorionak da disfrutatu. Aupa Guruzne, zorionak eman dizuten kirol sariengatikan eta jarraitu egiten ezean lan izugarri egiten. Eta Elizaldeko eskola kiroleko haur eta begiralen partez. Haurtzaro ikastolatik eskola kirolako taldean partez, zorionak Guruzne! Bueno, Guru, hemen juntatu batxun, girizilan alkarrekin sokatiran ibilitakuk. Eta jakintzan, notizia jakin genuen garain, gutzak ere ikaragarrizko poza izan duzela, eraberin ik jasotzia bezala guk jasoko bagenu bezala dela sari jau. Eta, zesan, ik batxun doai batzuk, batez talde kirolian o kirol taldean, asuntua pixkat alborotatzen denin, lasaitasuna transmititzeko eta elkartasunan sensazioi pixkat taldean zabaltzeko, ez, batxun alako doi batzuk, eta gutxi gehiago. Seizan hola xen, pila ematen neu, eta zorionak erkimenezetako sari jau jaso dunelako, eta esan bezala, igual pixka konpartitzia tokatuko ingukin, oseak, haupa ekipo, venga ba! Zorionak, Guru! Kaixo Guru, jakin dugu Oiartzungo kirol sariera ziezula eta bateleren partez zorionak. Zorionak Guru! Apa Guru, hementxe juntatu familia, jakinta zurire saria eman bertitutela, gure parte izan egin genuen, eta sorpresa eman. Zorionak Guruzne! Zorionak Guru, oso harro gaude zutaz, eta espero dugu esperientzio hontaz denataz itentzun bezala asko gozatzia, eta asko maite izugu, musio handi batenan partez. Zorionak!